9 lagun ziren, Santurtzi, Zorrotza, Muskizekoak, ezin zuten orduko egoera itogarria jasan eta plan bat egin zuten. Belaontzi bat egin, ihes egiteko. Montserrat bataiatu zuten, kataluniar batzuei saltzeko zela itxurak egiteko. Orduko janari eskasiari iskin egin eta hilabeterako janaria lortu zuten sekretupean. Kartuko amaren prozesioan beste itsasuntziekin itsasoratu ziren. Gainontzekoek buelta erdi egin zutenean eurek aurrera egin zuten, Mexikorantz, deportaziorik ez zegoen herrialde bakarrera. Ser libres, tener una familia. Libreak izan, familia bat osatu negozioak egin eta zoriontsu izateko. Agustin Palaziozen alaba, itxaropen, 9 haien oinordekoekin etorri da Euskal Herrira Bilboko museoak Balentria hura gogoratzeko egin duen erakusketara. No había regreso, había que seguir Atzera adelante. bueltarri bako bidaia zen, bidaia gogorra gainera. No se puede mirar atrás. Navigazioaz asko jakinez eta 7 urakani aurre egin behar izan zioten. No tenían mucha noción de navegar. Hilabeteko janariarekin 3 pasa behar izan zituzten. Azkenean baina, Berakruzera heldu ziren. Y ellos eran héroes para nosotros. Por valientes. Heroiak baziren, baina egun hartan bihurtu ziren libre.